Eta oso hizkuntza berezi batekin, esperantoarekin. Badakit bestetan ere antzeko gauzak esate ditugula, baina izugarrizko privilegioa dugu esperantoa azalduko digulako euskeraz eta gainera horrelako testuinguru batean, ez dakit atzekoa konturatu zarete, baina hemen horreko guztiak esperantistak dira, orduan nahiko giro interesgarri eta uste dut asko ikasteko aukera paregabe dugula gaurkoan. Agian ikusiko zenuten gaurko berrian, elkarrizketatu dutelako, baina Aitor Arana izango da gaurko hizlaria, Legazpiarra, nahiz eta beste toki batzuetan ibili den bizitzen, ez oso urrutik, eta idazlea, itzultzailea, hainbat material idatzi ditu, hor atzean dituzue esperantoari buruzkoak, itzultzaile dabil bati bat, baina gaurko honetan bere esperantista izaragatik datorrona, bere esperientziagatik eta ezagutzagatik, eta bukaeran emango dizuegu aukera hor, ez dakit ikusten duzuen, baina zelaren bukaeran bi parte daude, ezkerreko partean ikusgai dauden material batzuk esperantoz eta eskuinean salgai dauden materialak. Orduan bukaeran utziko dizuegu asti pixka bat, horiei begiratzeko. Eta beti bezala, hasieran aurkezpen bat, berrito 5 minutukoa, gero ordu erdiko elkarrizketa bat, joan pentsatzen zuen galderak, eta azken 15 minutuak esperantoz pixkate ikasteko. Eta ez dakit dagoeneko niri esan diozuen, baina ziurtagiria eskatu baduzue, orain da garaian niri eskatzeko hemen zaudetela, eta sinadura edo isa edo dena helako akasteko. Eta besterik gabe, Aitorri emango diot hitza, eta ea ondo gozatzen dugun azkenengo hitza inamitza, aurtengo azkenengo hitza inamitza. Eskerrik asko, Beñat. Gauza bat aipatu nahi dizuet ezer baino lehen, eta Beñatek aipatu dizuet lehenengo aurkezpen bat egingo dugula esperantoari buruzkoa orokorra 3 ordu laurdenekoa, gero galderak egongo dira, eta azkenean ikastarotxo txiki bat emango dugu esperantoa pixka bat gertuago nolakoa den ikusteko. Bukaerako 15 minutuko ikastarotxo egiteko horri hau horretarako dira, eta eskatu nahi dizuet berariaz eta gogo handiz galderak bat ere bildurri gabe egiteko. Esperantistoi gertatzen zaigu urte asko daramatzagun hori behintzat, gertatzen zaigu gauza asko esperantoari buruzkoak oso jakinak direla guretzat, baina jende gehienarentzat ez dira hain nabarmenak edo ez dira hain agerikoak. Eta gainera esperantoaren inguruan oker batzuk, uste oker batzuk ere badaude, zabaldu egin direnak ez dakigu nola, eta orduan nik horiek nahiko azkar pasatzen ditut, baina zuek gero 30 minutuko galderen txanda aprobetxatzen baduzuen, lasaiago argituko dizkizuet. Orduan zerbait ulertzen ez baduzuen, mesedez lasai galdetu txanda horretan. Eta eserik gora, porfariko gara.